Eta oro har, ba bueno, zer esan, ezta? Lurdesi Iriondoren etxekoei. Eskerrak Lurdesi ere bai, ba bera gure artean ez dagoen harren fisikoki, ba horrelako altxorrak gure artean zabaldu izanagatik, ba eskertu beharrekoa iruditzen zaigu. Txalo bero bat mesera. Kantatuko duguna bestia, Vitoriano Gandiaga olerkari handiaren baitzak dira. Musika berriz Lurdes Iriondok jarri zion, eta lehenengo aldiz Loiolako herri irratian, eta gero 1974ean Artezin grabatu zuen, ba bueno, orain antologian ere entzungarri duzuen hau, Tiriki Tauki Tauki.